Urtarrilaren 3an, Trumpen gobernuak indarrean oinarritutako mundu ordena berri bat ezartzeko bere estrategia berretsi zuen. Venezuelari egindako alde bakarreko eraso militarrarekin, 100 pertsona baino gehiagoren heriotzarekin, eta Nicolás Maduro presidentearen eta Cilia Flores diputatuaren bahiketarekin, imperialismoak bere helburua agerian utzi zuen. Araurik gabeko mundu baten inposaketa eta nazioarteko zuzenbidearen desagerpena, eta diplomaziaren eta elkarrizketarako espazioen ordez mehatxu, inbasio eta gerrak. Venezuelan gertatutakoak aurrekari oso larria ekarri zuen. Caracasen bombardaketak eta jarduneko presidente baten bahiketak, nazioarteko arauak, itunak eta oinarrizko giza eskubideak desitxuratu zituzten, eta erakunde multilateralen eraginkortasun eza agerian utzi zuten. Urtarrilaren 3an agerian geratu zen gainbeheran dagoen sistema kapitalistak gerra hautatu duela bere ekonomia eta hegemonia erortzea saihesteko modu bakartzat. Kubaren aurkako blokeo kriminala eta eskuhartze militarraren presioak, Mexiko, Kolombia eta Brasilen aurkako mehatxuak eta noski Palestinar herriaren aurkako genozidioa, gainbeheran doan kapitalismo bat sendotzeko helburu bakarra duen borroka belikoaren adierazle argia dira. Elkartasun keinua Venezuelaritik, elkartasunerako deia egiten dugu eta Euskal Herriaren eta Venezuelaren arteko kidetasunezko lotura historikoak aldarrikatzen ditugu. Venezuelaren aurkako erasoak eta mehatxuak gelditzea eta Venezuelako herriaren eskubideak errespetatzea eskatzen dugu. Argi eta ozen. Hori dela eta, elkartasun keinua Venezuelari taldetik deia egiten diogu, beste behin ere, Euskal Herri solidario horri datorren apirilaren 25ean, ordu batetan Astigarragako frontoian egingo den Euskal Herria Venezuela bigarren elkartasun topaketara etortzeko. Gerrari ez, esku hartzerik ez.